Ongi etorriak entzule maite guztien. Egun bat gehiago kabe bele irratzi saioera. Gaur konbidatu bereziak ekarri ditugu zuentzat. Monik Coleman jaizko musikaren Taylor Mackenzieren papera betetzen duena. Eta has dituzuet pelikula honetan Castello Manson papera hartzen duena. Na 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 na, na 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 na, yeah. You are the music in me. Airean zaudete. Galdera bat Monik entzako. Egian da zapalera sentituzuela. Bai, oso gaizki ditut. Ea erakutsi. Zuk ikusi. Orain galdera bat sentiente. Zarpeirentzat. Zergatik jantzen zaren vigila? Barkatu, zer esan duzu? Zer gaizki. Airean, haude. Irratia. Oberena. Entzun. Beno. Bueltatu gara kabebele irratira. Baina, non dago Zarpei? Hemen dago. Lehenengo pelikulan nori bururatzen zitzaien makaldea esunitatzea? Niri bakarrik buruatzen dezik idei on horiek. Bai, jakreira. Pija. Gari. Ez dut geletu nahi, bera, hasira. Nik hasi baita, zu izan zara. Nire, zer egin didazu? Idei bat txarra zela. Isildu, favore. Isildu, hori da zuk nahi duztan, gu isildu egotea. Bueno, hori gero erakutziko dugu eta horren irrati saioan zentratuko gara. Rin. Ui, dei bat daukagu, alezak eratu ni? Mesedez. Bai erran? Kaixo egunon, hanen naiz, iruñete deitzen dut. Iruña, ze leku polita. Galdera batzut Zarpeirentzat. Bai? Nori bururatzen zitzaien matrikulan fabuloseatzea? Ni fabulu naiz. Eta ni atxeko atalian ere hau daukat. Eskerrik asko, Agur. Beste bat! Nik hartuko dut. Ez nik, zure hartu duzu. Nik hartuko dut. Bai? Moztu dute. Beno, izan da garako saioa. Agur. Jen